Boga artisau garagardotegia da. Mungian sortu zen duela 7 urte inguru. Urtzi, Alba, Eneko eta Iñaki dira Bogako langileak eta bazkideak. Enpresa txiki honek baditu beste 3 bazkide kolaboratzaile eta 3 lanpostu sortu ditu. Boga Euskal Garagardoaren elkartean dago. Elkarte hau 2014 urtean sortu zen eta duela 2 urte eskas zigilu generiko bat aurkeztu zuen ekoizlei eta kontsumitzailei bere produktuen kalitatea eta segurtasuna bermatzeko. Gainera, Basque Beer markak tokiko lehengaiak sustatzen ditu garagardo prestaketan. Bogak 6 garagardo marka ditu merkatuan. Garagardoen prestaketan grina jartzen dute kontsumitzailei kalitate honeko garagardoak eskaini nahian. Boga Garagardoa 2014 urtean sortu genuen proiektu kooperatiboa da. Eta azkenean gure helburua da, pixka bat datorren kultura berri guzti hau, Garagardoaren kultura berri hau, tantaz-tanta jendeari eskaintzea, ez? Nolabait eskuragarri egitea kultura berri hau, zaporez beterik, eta gure kasuan ere, bai gizartearekiko eta bai ingurumenarekiko konpromiso altu batekin. Artisau teknikak eta tokiko lehengaiak erabiliz, Euskadin eginiko garagardoak direla ziurtatzen digu Basque Beer markak. Bertako garagardotegietan eginak dirata. Bogak beste garagardogileekin batera, elkarte baten barruan dago. Elkarte honen helburua azkenean da nolabait Euskal Garagardoa ikustaraztea, lehen sektorearekin ere hartu emanean eta lehen sektorea pixka bat bultzatzeko hainbat proiektutan, eta bereziki bat oso polita eta potentea da guretzat, eta da Basque Beer sigilua edo marka kolektiboarena. Azken finean esan nahi duena da, non ekoiztu den garagardo hori, Euskal Autonomia Erkidegoan kasuan ekoiztu egin dela garagardoa, eta ahalik eta gertuko lehengaiekin erabiltzea. Hori isladatu nahi diogu bai kontsumitzaileari, bai beste ekoizleari. Bogak erronka berri bati heldu dio. Gari garagardo bat atera du eta Martzela izena jarri dio. Garia Uribe Kosta eskualdekoa da eta 2 barietate daude, Martzela eta Garai. 2 barietateok garai batean oso zabalduta egon baziren ere, ia erabat galdu ziren. Neikerrek, Berteiz eta Mendiondo okindegiak eta Jatabe Nekazal Kultur Elkarteak ere parte hartzen dute proiektuan. Kasu honetan Martzela, bertoko nekazarekin batera elkarlanean egindako proiektu bat da. Hain zuzen ere, Martzela gari barietate bat, aintzinako gari barietate bat berreskuratzen dabiltza hemen Jatabeko nekazariek, eta orduan esan genuen, zergaitik ez, gari horrekin guk garagardo bat ekoiztu eta merkaturatzea, ez? Eta horrela ari gara, hainbat eragileekin batera, pixka bat lehen sektorea bultzatu eta baita ere, zergaitik ez Euskal Garagardoa bultzatzea, ezta? Martzela 150ean garia duen garagardo bat da, ikusten duzuen bezala laranja kolorekoa, turbioa, azkenean alemaniar estilo klasiko bat da, Weissbier estiloa, eta apar krematsuagaz eta karbonatatua oso, ez? Azken finean, garagardo honek usaintzerakoan gogoratzen digu adibidez frutak, platanoa adibidez gogoratzen digu, eta baita zaporean ere, ezta? Mikastasun eta gozotasun orekatua dauka oso, eta egia esan izugarri geratu da garagardo hau. Neikerreko Robertori eta elkarteko Andoniri Bogako prestalekua erakutsi diete Albak eta Urtzik. Botilaratze esparruan berriz, Martzela izena daramaten lehen botilak ateratzen hasi dira Basque Beer zigiluarekin. Alba, Andoni eta Roberto lursailak ikustera joan dira, berreskuratu diren barietateak bertan baitaude. Azalera handitu nahi dute, baina oraingoz 3 lursail hauek erabiltzen dituzte 2 hektarea guztira.
Andonik Jatabe elkartea aurkeztu digu. Bueno, orain dela 3 urte hasi ginen proiektu honekin eta egin duen asoziazio bat, hori sentidu legal bat emoteko proiektuari, ez? Eta orduan da asoziazio bat, gauden elkarte guztion edo tarteko diren guztiok egin gendun asoziazio hori. Lankidetza proiektu hau oso garrantzitsua da, 17. mendean Uribe kostan oso erabiliak ziren gari barietateak berreskuratzeko. Bueno, proiektuaren zentzu garrantzitsuen bat da landara zarrak edo hasi zarrak rekuperatzea. Hemen beti danik izan da gari lekua eta gari asko erendan lekua, baina karo, hasi guztiak eta horrek galdu ziren eta orain berbizteko intentzioa daukagu, hori gitxi ez hasi eta apurka-apurke horrentza eramateko. Neikerrek hasibankura jo behar izan du barietate hauen bila eta orain elkarteari aholku ematen dio. Neikerrekin jarri ziren harremanetan, garai batean hemen lantzen ziren gari barietateak eskuratzeko. Interesgarria izan baitzitekeen barietate horiek berreskuratzea, zabaltzea edota ikertzea. Bestalde, alderdi teknikoetan ere laguntza eman behar diegu, ereintza, belarrak edota gaitzak. Laginak eta analitikak egiteko koordinazioan aritu gara. Edota gari eta garagarraren kalitatea aztertzeko, eta okinen kasuan, irinen eta ogien kalitatea ere aztertzeko malta prozesaketaren ostean. Esa analítica de calidad. Neikerrek beste arlo batzuetan ere egiten du lan euskal garagardorako. Esaterako, tokiko lupuluak nola landu ikertzen du. Este proyecto también, en cierta manera, está vinculado un poco a otros. Proiektu honek beste proiektu batzuekin du lotura. Esaterako lupuluaren proiektuarekin. Lursail bat daukagu Berantebila aldean, eta Euskal Garagardoaren elkartearekin harremanetan gaude. Boga ere elkarte horretan dago. Lupulu barietate batzuek aztertzen eta baloratzen ari gara. Y ensayando diferentes variedades de lúpulo. Uztaren parte bat Juanma Oriberi ematen zaio, Berteiz eta Mendiondo okindegikoari. Bi lantegi ditu, bata Mungian eta bestea Gernikan, eta haziak bertan maltatzen dira. Berteiz eta Mendiondo okindegietan 18 lagun ari dira lanean, eta hainbat ogimota egiten dituzte, euskal ogiaren barietateak barne. Lantegi hauek proiektuan daukaten parte hartzea zertan den azaldu digu Juanmak. Gernikan gaude, badekogu 2 obradore, bata Mungian eta bestea Gernikan. Eusko Label proiektua oso atraktiboa izan da guretzat. Guzartu ginen justo aurkeztu baino lehen, eta izan da oso interesgarria. Ateratzen den produktua bada amaorekoa, fermentazio luzearekin, aditiborik gabe, eta orduan guretzat nutrizional mailan eta organoleptiko mailan oso atraktibo izaten ari da, eta jendeak hartu du oso ondo. Juanma elkarteko kide da, eta Martzela proiektuan parte hartzen du garia maltatuz. Guretzat izan da proiektu oso interesgarria. Guk aspalditik malteatzen dugu garia, lortzen dugu, malta enzimatikoa deitzen dela, ezta? Horrekin, ogia egiten dugu, edo erabiltzen dugu ogi horeetan, eta, proiektu honetan, behar den garia malteatzeko, ez dekogu instalazio hoberenik, baina, astiro-astiro, egin dugu kantitate nahikoa garagardo hori ateratzeko.
Garia maltatzea zer den azaldu digu Juanmak. Malta da edozein zereal aleak germinatuak. Zelan egiten da hau? Garia adibidez bustita, egon behar da 5 egunean edo 6 egunean edo, bederatzi egun arte. Gero bi bide desberdin daude. Bata da, malteatu 80 gradu gorako temperaturatan edo 80 gradu beherako temperaturatan. Batean, bilatzen dena da enzimatiko jarduera. Horrekin lortzen duguna da enzima aktibatu, eta enzima horiek oso ondo datoz adibidez 20 horeetan, ezta? Eta bestean, egiten dena da 80 gradu gorako temperaturatan, kasu honetan ez lehortu, da txigortu, ja. Eta bilatzen dena da, azukreak, kolorea, usaina, eta hori da, gehien erabiltzen dena adibidez garagardoetan. Martzela tokiko gariarekin eginiko garagardoa da, bogak prestatzen du eta elkarlanari esker ia galduta dauden garimotak berreskuratzea du xede. Martzela markako botila bakoitzean lurrinak eta zaporeak bermatuta daude.